lagunok, artidunok, euskaraz zer ikusi entzun edo irakurri bilatzen duzue, Laboral Kutxan badakigu zer ikusi entzun edo irakurri dezakezuen. Maiatzean urtero fant jaialdi egiten da Bilbon, eta aurten etxetik mugitu gabe disfrutatu daitezke bertan estrenatutako laburmetrai guztiak, primera plataforman. Gainera, Paul Urquijo zinegilari webgune berezia eta fantastikoa dedikatu diote. Horrez gain, opera ere disfrutatu daiteke etxetik mugitu gabe. Opera prima, podcast bikainak, abao programatutako Rigolettori buruz egin duen atalarekin esate baterako. Gidoiak egitea interesatzen bazaizue, adi, Gidoi elkarteak emakumetzako lehenbiziko gidoi lehiaketa antolatu duelako. Eta udaberriarekin zer irakurri espadakizue bi gomendio. Duela 160 urte, jaio zen Txomin Agirre idazle bikainaren lan ezezagunenak deskubritzea edo Kristalesko hiria novela grafiko miresgarriarekin liluratzea. Buela usterren eriotzaren biharamunean. Entzun, ikusi, irakurri eta datorren hilabetean gehiago.